Ba, hemen elkartu gara hori, joan den urriaren 9an etxegabetze bat egon zelako Burlatan, familia bat etxegabetu zuten bi adin txikikorekin. Bertan elkartu ginen Berriozarreko PA, hipotekak kaltetutakoen plataforma, Arituren etxebizitza sindikatua eta Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialista, familiarekin 3 kolektibo geunden lanean, hainbat hilabetez alternatiba baten exigentzian lanean ibilita gero, baina heldu zen etxegabetze da eta alternatiba iraunkorri gabe, mai gainean ezer konkreturi gabe, hobeto esan da, eta etxegabetzea eman zuten, gainera violentzia handiz, Polizia Nazionala ibili zen etxegabetze hartan, goiz-goizetik bota gintuen ateparetik, etxegabetze ordua baino askoz lehenago, kolpeka eta gerora ere egon ziren hainbat zauritu, borra kolpen ondorioz, eta batez ere piper gasa erabiltzearen ondorioz, mundu guztiari bota zioten, irudiak nahiko esanguratsuak izan ziren egun hartan, eta hori gutxi ez, eta gainera erabaki dute haiek isuntzea eta erreprimitzea 17 pertsona, guztira ia 13.000 euro isunetan, eta 3 pertsona epaitegietara ekarri dituzte. Eta orduan, pixka bat saiatzen dira ere instituzioak batzutan, gatazka guztia desaktibatzen edo ez dezagun zarata handirik egin, ez dezagun borrokatu, eta guk beti diogu, kasu guztietan, jabea edozein dela ere, jabea handiekin ere, atzo bertan bi kolektibok elkarretaratzeak egin dituen testa residenzial putra funtsaren aurka, borrokatzen dugu, etxegabetze bat bera ere ez delako onargarria gure ustez. Kasu errepresibo hau salatzen genuen batetik egiten ari direna dela etxe bizitzaren aldeko borroka kriminalizatzea, bestetik gure sindikatuen, kolektiboen jarduna ekonomikoki itotzea eta beraz ahultzea, eta guk indarrak horretan errepresio ekonomiko honetan xahutzea bilatzen dute, eta bestetik jabetza pribatuaren eskubidea esan dudan moduan, beste oinarrizko eskubideen gainetik blindatzea edo. Eta guk uste dugu, tinko mantendu behar garela borrokan, justuki gainera testu inguru batean zeinetan etxegabetzen aurkako borroka, geroz eta berme gutxiagorekin ematen ari dira etxegabetzeak, geroz eta aukera gutxiago ditugu borrokatzeko, data irekiko etxegabetzeak, ordu batzuk lehenagoia poliziaz josita izatea kalea, droneak ere ikusi izan ditugu ingurua bigilatzen, ez dezagun horrela elkarretaratzerik antolatu, uste dugu funtseskoa dela atzera pausorik ez ematea, eskubide politikoak azkenean dira borrokarako baldintzak, eta defendatu behar ditugu, urrengo etxegabetzei aurre egiteko aukera bera jokoan dugulako, eta horregatik gaude hemen.